a la carrillera de la lógica de la que requiere que esan dugun bezala, Caja Rural Seguros RGA etxeko txirrindularia. Bueno, hauxe aurtengo Zaldibiako bosgarren sariko podiuna, Jonathan Lastra, Óscar González eta Óscar Txaloa beraientzat lasterketa honetako podiuna, Txaloa beraientzat taldeka Caja Rural, Lengo Hierritarra, Aetxe Arratiel, Eder Saez de Okariz tarteko ilmunetan, Óscar Rodríguez eta Óscar Rodríguez eta Óscar González podium osatu dutenak. Eta jarraian